Euskal Herrian euskara zen, udalak eta biok euskaraz dinamikarekin, herritarrak aktibatu nahi ditugu, euskaraz bizitzeko hautua indartu, eta euskararen normalizazioaren bidean ere udalean aldaketak eragiteko. Norbanakok sinatutako eskari zuzenekin, udalarekiko dugun harreman oro euskaraz izatea eskatuko dugu. Eta Iruñako udalari bereziki, lehentasunezko 4 puntuetan arreta jardezan eskatuko diogu. Lehenik eta behin, herritarrok jasotzen ditugun idatzizko inprimakiak, idatzizko euskarriak oroak euskaraz izatea. Bigarrenik, udalaren guneetan euskaraz hartatua izatea. Hirugarrenik, udalaren eskumena den errotulazioa ere euskaraz izatea. Eta laugarren puntu gisa eta Iruñeko aldarrikapen orokor moduan ere euskarazko aurreskolak auzo bakoitzean bana gutxienez egotea. Zentzu hortan, martxoaren 15ean, eguerdiko 12etan eta udaletxearen atzeko plazako bulegoetan herritarrak bildu nahi ditugu, euren eskaerak bete eta tramitatzeko. Izundua izan nintzen, erdaraz zeuden seinaleak ezabatzeagatik. Euskaraz seinaleak egon daitezen, martxoaren 15ean eskaera tramitazioa egingo du. Nik egia esateko udal honek bidaltzen dizkidan paper guztiak erderaz direnez eta nik euskeraz bizi nahi dudanez, paper, ohar, izun, IAE edo zein paper mota, bai paperean, bai elektronikoan, bai modu digitalean, bai uso bidez edo telegrama bitartez edo nahi duten bezala, nahi dut euskeraz. Orduan, usoak euskaldunak izatea eskatzen dut, baita ere, baina tantan bitartez egin nahi badute, tantan euskeraz egin dezaten. Eta martxoaren 15ean, joanen naiz, inprimaki guztiak hala izan daitezen eskatzera, eta sinatuko dut udaletxean, registra nazaten, eta ikusiko dut zer gertatzen da. Baina nik esperantza dut. Iruñan auzo guztietan haurreskolak euskaraz izan behar ditugulako. Datorren martxoaren 15ean nik ere eskaria tramitatuko dut. Udalak dituen egoitzetan euskaraz hartatua izan nahi dudanez, martxoaren 15ean nire eskaera egingo du udaletxearen aurrean.